Langile guztiei ireki behar dizkiegu sindikatuko ateak. Norbere almenaren araberako ekarpena egitea funtsezkoa da. Para que nadie se quede sin apoyo sindical por su situación económica. Ahora apoyamos a LAB, es más fácil que nunca. Este cambio nos ayudará a visibilizar todos aquellos trabajos que quieren esconder. Elkartasunetik langile klase bezala ahalduntzeko aukera paregabea da. Afiliazio kuota sistema berritu dugu LAB-en. LAB langile guztientzako tresna izateko ambizioz. Bakoitzak ahal duen neurrian eta bakoitzak behar duen neurrian. Egokitu zure egoera.